Kaixo, Garbiñe Intxausti naiz, eta diseinua fabrikazio mekanikoan zikloa azalduko dizuet. Goi mailako ziklo bada, eta bertan erabiltzen dugun metodologia erronkatan oinarrituriko ikaskuntza kolaboratiboa da. Erronkatan oinarritzen garenez eta erronka horiek intermodularrak dienez, hau da, asignatura guztiak batera lantzen dira, oso beharrezkoa da irakasle taldea gure artean asko koordinatzea, horregatik astero bilera bat egiten dugu, eta ateratzen dugu bilera hortatik hurrengo asteko planina. Hau da, ez daukagu ordutegi finko bat, asignatura bakoitzak ez dauka bere ordutegia, eta antolatzen dugu astea erronkak eskatzen duenaren arabera. Erronkan zehar egingo ditugun jarduerak modu desberdinekoak izango dira, batzuk banaka egingo dituzue, ariketak, informazio bilaketak, azterketak, irakasleen azalpenak ere egongo dira, frogak egingo dituzue, eta erronkak taldean burutuko dituzue beti. Baliabidei dagokienez, hainbat baliabide erabiliko ditugu. Apunteak ahalik eta modu digitalenean emango ditugu, Moodle eta Drive erabiliz. Eta baliabide materialak, gure espazioez aparte, tailerrak izango dira, bertako makinak, gehi softwareak, marrazketako softwareak edo sistema automatikoak behar dituztenak. Eta enpresatara bisitak ere egingo ditugu edo hitzaldiak jasoko ditugu bertan. Ebaluazioari dagokionez, gaitasun teknikoak eta zeharkako gaitasunak lantzen ditugu. Gaitasun teknikoak asignaturari bereziki dagozkionak dira, marrazketa, tailerra, sistema automatikoak, eta zeharkako gaitasunak, inplikazioa, talde lana, autonomia, eta guzti horiek kontutan hartuta, modulo bakoitzaren azken nota ateratzen dugu. Lehenengo mailari dagokionez, 5 modulo edo asignatura daude, irudikapen grafikoa edo marrazketa, fabrikazio mekanikoko teknikak, hau da tailerra, sistema automatikoak, hidraulika, pneumatika, elektrizidadea, produktu mekanikoen diseinua, kalkuloak eta behar diren gauzak antolatzeko gero diseinu egoki bat egin ahal izateko, eta lanerako orientazioa. Aldiz, bigarren mailari dagokionez, 3 modulo tekniko daude, polimeroen injekzioari dagokiona, trokelgintza eta galdaketa, eta enpresa eta inglesa. Esan beharra daukat, lehenengo mailako moduloak oso erraz uztartu daitezkela erronka berean, errealitatean errez aurkituko ditugulako enpresatan ere modulo horietako edukiak erronka edo proiektu berdinean. Baina bigarren mailan 3 modulo teknikoak independenteak dira, ezin dira errealitatean elkartu eta erronka hauek modularrak izango dira. Enpresa eta inglesa sartuta beti ere. Baina guzti hau lan egiteko modu hau ondoen bideo batzun bitartez ikusiko dugu. Lehenengo ikusiko dugun bideoa, lehenengo mailako azkeneko erronka baten garapen osoa izango da. Eta ikasleek azalduko dizue nola egiten dugun erronka bat hasieratik bukaera arte.
Bueno, lehenengo bideo honetan ikusi duzue azkeneko erronka bat nola garatu den. Azkeneko erronka librea izaten da eta talde bakoitzak bere diseinu propioa egiten du. Beti egiten dute diseinatu, fabrikatu, montatu eta automatizatu. Eta azkeneko erronka hortan, talde bakoitzak ideia desberdin bat garatzen duenez, produktu guztiz desberdinak irtetzen dira. Lehenengo bideoan ikusi duzue tiro pitxoi moduko bat, eta ondoren ikusiko duzue zizaia edo gilotinatxo bat. Eta lehenengo mailako adibideekin bukatzeko, beste talde batek egin duen beste proiektu bat ikusiko duzue eta zizare moduko gara. Bigarren mailari dagokionez, esan behar da ez dagoela tailerrik, orduan diseinatzen diren erronkak ezin dira fisikoki burutu, eta diseinu gutxian gelditzen dira. Baina diseinu hauek mugimendua emanez eta egiten da, gero errealitaten mekanizatuko balitz, koliziorik egon ez dadin eta gauzak bata bestearekin ondo enkajatu dezaten. Orduan ikusiko dituzue orain bi adibide, SolidWorks softwarea erabiliz, multzo hauek nola montatzen dituzte. Eta bukatzeko, aurten bigarren mailan dagoen ikasle batek, orain praktikatan dagoenak, bere esperientzia kontatuko dizue bideo labur batean. Kaixo, ni Sarnaz, diseinu mekanikoko ikasle bat, eta bidizonen bitartez esplikau bihotzuen nik bizitako esperientzia modulo hontan, eta, da modulo bat oso politxa, gauza asko ikasten dienak, hasieran igual asusto bitzen sare, baina oso politxa da, lehenengo mailan diseinatu, mekanizatu eta automatizatu itzen dozu, eta da oso politxa ze zukindakua marrazki baten fizikoki ikusten dozu, eta hori azkenien motivazioa da. Gero, bigarren mailan ez dau tailerra, baina proiektu oso politxak itzen die, dana taldelan itzen da, eta irakasleak zoragarriak die, dana oso ondo urueten da, eta, lehenengo mailan trasladuatuko jakun eta bigarren mailan pandemia, baina, da modulo bat oso politxa, eta nik asko gomendatzen dut, ze gauza asko berrizak ikusten dozu, eta da txapo. Hau izan da gure zikloko aurkezpena. Gogoratu zalantzak badituzue, komentarioak jartzen joan zaitezketela.
Eta aurkezpen guztia bukatzen direnean, meet bat egongo da, guztiok elkartu gaitezkena eta galdera horiei erantzunak ematen gungo gera. Eskerrik asko.